ez genuen hasieratik esan 3 disko izango zirenik, orduan izan da urte oso bat, sekretu bat gordetzen, ez, egotea bezala. Eta horrek sortu halako ikusmin bat, eta gero behar da decepzioare lur bola izango da, baina espero ezagunez, ez. Eta salera irten nola, salera irten nola, salera irten nola, salera irten. Gauza oso larria da, baina bueno, ja, pantaiaren bitartez ikusiko bagenu bezala, eta azkenean horrek distantzia moduko bat sortzen du, eta halako inakzio bat, apatia bat, hori agertzen da diskoan zehar, eta bueno. Jendeak ematen duz daukala denborarik, ba hori ez, beharbesteko denbora dedikatzeko ezerri. Ez talde politikoki ikusten dut hori, orain fokoa beste nonbaiten dagoela ez. Eta hori, bueno, hasiera baten beharra da ez da txarra karreri hartzeko baldin bada ez. Baina ez dakit hori den gure goera, ala lokartuta goden eta orduan jaz litzateke hain hona izango ez.